Erromes asko ikusten dira egunontan Santiagorantz. Motxila lepoan, izerdiz bustita, Donajakue bidean. Intentas meter lo menos posible, pero con los kilómetros va pesando. Frantziako familia honek, bos umerekin, daraman ekipajea sekulakoa da. Tenemos en nuestro bolso las cosas de los pequeñitos. Neketxua izaten da, bide osoa honelako motxila batekin egitea, baina badago zerbitzu bat, aterpetxe batetik bestera eramaten dizuna ekipajea, Jakotrans deiturikoa. Juanjo Katarrabiako aterpetxe honetan bi motxila hartu ditu. Furgoneta ekipajez beteta darama. Los dejaremos y seguiremos la ruta entrando en Pamplona por la parte vieja. Egunero horreagatik Logroñoraino eramaten ditu motxilak eta maletak. Pues cuesta 7 euros por equipaje. Etapa bakoitza 7 euroan. Bide oso eginez gero merkeago izaten da. Amerikara, sí. 15 señoras. Kasu honetan, 15 amerikar emakumeren maletak. Gasa Ibarrola, dejar unos equipajes, unos clientes. Ibarrola aterpetxera doa. Aterpetxe bitxia dudarik gabe. Itxasontzietako gelen antzera, hemen erromesek intimitate pixka bat dute lo egiteko orduan. Muchos dicen que son camas japonesas, pero no es así. Un poco de los camarotes de barco. Estatuan dagoen lehena da. Juanjok bere bidearekin jarraitzen du. Bien bitartean erromesak helmugara iristen dira eta askok bertan aurkitzen dituzte euren gauzak.